era la rian da hola espaldetik izaten ari gara. Bada herrialderik daukan langabezitasarik altuena. Eta konkretamente, ba, arratian, hamairu mila biztanle izanik, mila langabetu izatea, ba, bueno, benetako larrian egoera horren adierazle gutxa. Ostalaritza sufritzen ari da, merkataritza txikitza ere txarto pasetan ari da, baserritarrek eta nekazaritza praktikamente sektore subsidiario bat bihurtu da, eta azkeneko hilabetetan enpresan itxierak, ba, bueno, horrik ez dugu Tarabuzi, Laron, Plastikos de Moa, Plastikos de Mazabal, Alfuz kasua, eta inkoen ere, ba, inkoesaren kontua bertan dakau, eta, bueno, proetxatu nahi dugu, inkoesako langilei, ba, bueno, gure bezarka darik eundiena, eta gure elkartasuna dira. Eta hain zuzen, ba, bueno, pentsatzen duguna da, arretiak badeko etorkizuna eraiki degun denon artien, eta gaur abiatzen dugu, kanpaina hori, eta gaur abiatzen gara bebai langileekin, arretiak benetan etorkizuna dukola adierazteko, eta honekin egin gure duguna da, atentzioa deitu, bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Bizkaiko Aldundiari, inplikatu daitezela, gurekin eta agente guztien artien, eskualdeko agente guztien artien, aman komunean lan itxeko, diagnostiko bat itxeko, eta proposamenak egiteko denon artien, eta aurrera begira egoteko. Eta beste gauza bat ere nahi duguna da, ba, salatu eta batez ere inkoesan kasuan ikusi izan dugu Aldundiaren moteltasuna, Aldundia beti ibili da kasu honetan atzetik inolako iniziatibarik hartu gabe, eta lanpostuen defentsa eta ehun industriaren defentsa aritu beharrien beti ibili da atzien motel oso motel eta azkenien bere eraginkortasun eza ikusten dugu. Eta gure duguna da, luzatei esatia gauza bat, komunikatu gutxiago bera ere, komunikatu gutxiago, marketing gutxiago, estenatoki gutxiago, eta benetan nahi baldin badau jakin bizkaitxarrek ze pentsatzen duten, bizkaitxarrek ze sufritzen duten, eta bizkaitxarrek zetan ari dira etorra dila ona, gurekin hemen egongo gara, eta hauxe da bidea, denon artien adekitzeko, arratia, eta Euskal Herria eta Bizkaia.